Aurreko astean 2023ko Euskal Herriko hirugarren hilketa matxistaren berri izan genuen. 28 urteko Iobak, 89 urteko Izeba erail zuen haren Bilboko etxean. Azken hilabetean Euskal Herrian erail duten hirugarren emakumea da. Hau onartezina da. Muturreko kasuetan heriotza ekartzen digu, baina horren azpian sutilenetik bortitzenera 100 eraso mota jasaten ditugu emakumeok gure egunerokoan. Feministok garbi dugu arazoa estrukturala dela. Jendartearen antolakuntza patriarkalak indarkeria matxista gure artean egotea ahalbidetzen du, baina instituzioetan, bai kalean, baita inguru hurbilean ere. Familiakideen artean eman den erailketa hau ez da salbuespen bat. Hurbileko esparruetan ematen baitira eraso gehien eta erantzunkizuna ez da esfera pribatukoa. Arazo estruktural honek erantzunkizun kolektiboa dakar, zalantzarik gabe. Berriz ere baliabideak eskatuko ditugu instituzio publikoetan. Eraldaketa soziala lortu nahi badugu, alderdi ezberdinetatik lan egin behar dugu, bakoitzari dagokion ardura hartuz. Jendarteak aldaketa beharra dauka, eta jarrera matxistak eta sexistak amaitu behar dira behingoz. Eskuina zabaltzen ari den garai hontan, inoiz baino garrantzitsuagoa da politika feministak aldarrikatzea, bai instituzioetatik, baita herri mugimendutik ere. Lortutako guztioa balioan jarri eta atzera pauso bakar bat ere ezin dugu eman. Bizitza bizigarriak nahi eta merezi ditugu guztiok, edozein dela ere jatorria, sexua edo maila soziala. Bizitza duinak aldarrikatzen ditugu, indarkeriarik gabekoak, eta horrek urgentzia dauka. Borrokan jarraituko dugu, jendartea berdintasunaren bidea irauli arte. Gora borroka feminista!